aurkezpena lehenengo Eneka Alvareza, Ernaiko kidea, bera management buru Ernaiko kidea ere, eta ni Urko Aierbe Euskal Herria Euskarazkoa. Pasaren urteko maiatzean Gipuzkoa plazako toki honetan bertan, bizitza handiena ekimenaren parte zen protesta bat egiten ari ginela, ertzain baten aldetik euskararekiko gutxiespen eta mespretxuzko hitzak entzun dituen. Orduan zera adierazi nion. Gauza bera errespetuz eta gutxietxe gabe ere esan zezakela. Horren aurrean, identifikazioa eskatu zidan, eta nik horren arrazoia galdetu nion. Ez zidan erantzun eta berriz ere identifikatzeko eskatu zidan. Nik identifikatzeko inolako arazorik ez nuela adierazi nion, baina mesedez euskaraz eskatzeko. Horren aurrean beste agente bat etorri zen eta bertan edota komisaldegian egin beharko nuela jakinarazi zidan. Nire hizkuntza eskubideak urratuak izaten ari zirela ikusi da, ahotsa altza eta ia inork euskeraz baute zekien galdetu behar izan nuen ozen. Horren ostean, euskaraz galde egin zidan ertzain batek eta berehala eman nion dokumentazioa inolako arazori gabe. Gertatutakoa ikusita, hizkuntza eskubideen behatokira jo nuen. Haiek bideratu zidaten kexa eta hilabete batzuen buruan haien erantzuna jaso genuen. Donostiako ertzainetxeko burutzak onartu zuen ez dela errespetatu agente jarduleekin harremanak euskaraz izateko eskubidea. Eta jardueran parte hartu zuten ertzainei jardunbide egokia zein zen jakinarazi zitzaiela. Horrez gain, honela dio agiriak. Berariaz eskatu digute beraien partez barkamena eskatzeko. Horren ostean, isuna iritsi da. Mozalege aplikatu didate. Gainera, afolagabekeria osoz berriz ere nire eskubideak urratuak izan dira. Izan ere, isuna gaztelania hutsez idatzita bidali didate. Haien lana ez niela egiten utzi diote. Ez niela arduradunak identifikatzen utzi. Bideoan argi ikusten den bezala, gertaera gertatu zenerako arduradun gisa identifikatuta zegoen jada pertsona bat. Beraz, salaketan egotzi didatena ez dela zuzena esan dezake. Hau ikusita, lehenik eta behin isuna ez ordaintza erabaki dut. Nire eskubideak urratuak izateaz gain, orain zigor bikoitza jaso dudala iruditzen zaidalako. Horrekin batera, errekurtsoa jarriko dugu, eta ea zer gertatzen den, gertutik jarraituko dugu. Donostian jasotako gertaera honek hainbat gertaera azaleratzen ditu. Batetik, ernaitik argi salatu nahi dugu euskaldunon eskubideak urratuak izan direla berriz ere. Instituzioetatik bideratzen diren hizkuntz politika antzuen ondorioz. Gaur-gaurkoz ezinezkoa da Euskal Herrian euskaraz bizitzea. Hainbat arduradun politikoren aldetik hipokresia garbia ikus dezakegu. Euskaraldia eta gisako ekimenetan parte hartu bai, baina egunerokoan halako gertaerak onartzea eta ez salatzea lotsagarria da. Euskara folklorerako nahi dute, souvenir bihurtuta. Salgai bihurtu eta ez egunerokorako eta bizitzeko tresna gisa. Nazkatuta gaude euskara gutxietxea eta azpiratua izateaz. Gertaera honek argi erakusten du euskaldunok Euskal Herrian euskaraz bizitzea batzuentzat erosoa dela eta euskaraz hitz egite soila desobedentzia ekintza bihurtu dutela, isunekin zigortuz. Hau argi eta garbi diogu, lotsagarria da. Ezin aipatu gabe utzi, oraingoan grabatua izan dela urraketa eta sare sozialetan zabaldua. Baina hau ere ez da doan ateratzen, kazetaria salatu eta epaiketa egin baitiote. Hemendik gure elkartasun osoa argiari eta Lander Arbelaitz kazetariari. Zoritxarrez, halakoak ez dira gertaera isolatuak. Euskal Herrian sarritan gertatzen dira, egunerokotasunean. Biz batez, euskaldunok trabak non nahi topatzen ditugu. Gaur-gaurkoz ezinezkoa da naturaltasun eta normaltasun osoz euskaraz bizitzea. Euskaraz borroka egitea ere zigortua da. Guk argi dugu, euskaraz bizi nahi dugu eta euskaraz biziko gara. Burujabetzaren aldeko apustu honetan, Euskal Herria euskaldunerako bidean gazteok hemen izango gara eta euskaraz izango gara. Gazteok euskararen herria eraikitzen jarraituko dugu. Euskal Herrian euskarazen iritziz, aipatu gertaera hauek oso larriak dira. Ustez herritarren eskubideak babesteko eskumena duten ertzaile beraiek dira herritarren hizkuntza eskubideak urratzen dituztenak. Larriak direla diogu, baina zoritxarrez ezin esan salbuespena direnik. Euskaldunok, euskaraz bizi nahi dugun herritarrok, egunero pairatzen ditugu horrelako gertaerak.
bai eremu pribatuan, bai publikoan. Administrazio publikoarekin harremana euskaraz izan nahi eta askotan ezin. Ez hori bakarrik, kasu honetan ikusi ahal izan dugun bideoan, funtzionario publiko horrek adierazten duen jarrera agintzaile berdinarekin egiten dugu topo euskaldunok tarteka. Jarrera agintzaile betikoa, baina formetan aldatuta ere. Garai bateko hablamen cristiano, ura orain mozalegarekin ezarritako isunean bilakatu da. Jarrera euskarofoboa, beste modura ezin kalifikatu. Horren aurrean, Eusko Jaurlaritzari eta Ertzaintzari egindako kaltea onartu, barkamen zintzoak eskatu eta isuna kentzea exijitzen diogu. Onartezina da horrelakorik gertatzea egun. Ez hori bakarrik. Horrelakoak behin berriz ere ez gertatzeko neurriak hartzaten exijitzen diogu. Horretarako, behingoz administrazioko langile guztiak euskaldundu behar dira. Ez soilik herritarrekin harreman publikoa dutenak, baita gainontzeko langile publiko guztiak ere. Administrazio publikoa osoki euskalduntzen ez den bitartean, etengabeak izango dira hizkuntza eskubideen urraketak. Euskaraldiaren 11 egunetan soinean txapa bat jartzea eta propaganda kanpainak egitea ez da nahiko, ezta gutxiago ere. Gainontzeko urte osoan zehar, herritarren eskubideak urratzen badira. Era berean, herritarrei dei egiten diegu beraien hizkuntza eskubideei tinko eutsi diezaioten. Euskaltzale honi bideoan ikusi ahal izan diogun jarrera euskaltzale burujabea egunerokoan izan dezatela. Soilik horrela lortuko dugu euskararen normalizazio osoa, eta beraz, euskaraz bizitzera iritsi ahal izatea. Eta urraketari jasanez gero, salatu dezatela dei egiten diogu. Bai Euskal Herrian euskarazera jo, bai hizkuntza eskubideen behatokian. Azkenik, aukera hau baliatu nahi dugu ere, Lander Arbelaitz eta Argiari gure elkartasuna adierazteko. Egun horretan bideo hori grabatu izan ez balitz, ziur gaude gertara horrek ez dukela izango lortu duen oihartzun guztia. Esan bezala, horrelakoak egunero gertatzen baitira, baina oharkabean igarotzen dira grabatuak ez direlako. Horregatik eta kazetari lana libreki egin ahal izatea exijitzen dugulako, beraien aurkako salaketa kentzea exijitzen dugu ere. Gertatutakoa salatu eta aipatu eskaerak aldarrikatzeko, datorren ostiralean, otsaiak 8, arratsaldeko 7etan, elkarretaratzea egingo dugu Ertzaintzak Antigua auzoan duen ertzainetxearen aurrean Ernaik eta Euskal Herria euskaratzek dituta. Dei egiten diogu eragileei bat egitera ostiraleko mobilizazio honekin.